Altzako plazan, gazte guretatik hasitza ginen gu. Zatik, altzako plazan, beti izatezan, txuntxuna. Hor, zerien taberna, gu dendaberri izatea genean, anaietako taberna horri, orduan dendaberri zuen izena. Hor, kroska zan, zerean, maripazta nola jote etxean betik gora, kroskoi, hor zan, zabat, han jartzen ziren txuntxuneruak, eta hor jotzen zuten txuntxuna. Eta gu gaztetan dikan, tantzan, hola ginealik, ez igen dugu gutu. Zueltuan, ez ziguten usten alagarro ez da pentsaturi. Orduan ez zan alagarroi, hori dena pekatu zen. Baina, zueltuko dantza ikasi genduen, umetatikan. Eta, zeiten, bai, Elizako kontuak, umetatikan, dakizkigo, Elizako kontu guztik. Elizako kanta guztiak nik baina kantazitut. Eta, Elizan, beti kantatzen haitzen, ez da. Oain gainean, nola kontestatu behar izatean apaiseire, dena kontestatzen jote, eta Elizako kontuan nahi bali mituztu jakin, dena dakizkit. Komare jo arte ere, ordune, egin azia bultein, egin lezak ez. Oiz palante. Lasai, zuzegi. Ez que ni hola naiz, ni azte manaiz izketan eta joten izin bendi Madridan jokoan. Normal, Bueno, zu galdetu, ezaten ez nion, horti basta, oain bendik. Oain, zehazia. Hola, plazan, bai, plazako giroa eta nolakoa zen. Ona, ordu nina altzatikan gazteik izan ateatzen. Niorrez, zati zutena, festa eman izatezan, txuntxuna, hor, ayuntamento onduan. Don, taberna, zan, orduan dendaberri, hor beste tabernik izan. Dendaberriko taberna eta martillo. Hori astero izaten zen? Bai, igandero. Igandero. Arratsaldean? Atzaldean. Atzaldean izatezan. Orduan txuntxunakin joten ziane, Samartziletan txuntxunakin joten zian Eliza, ayuntamentu Eliza joten zan behakin, txuntxuna juez, horan jabian nahi bazian, etxe berriak, eta jo atabalero, aparte, pues, genera bien bizate zian. Geho, geixio bezan, bian aia juntatzen zian, anai bat, zeakin tamborreruakin. Eta gero, bian aia tamborreruakin, zebe festabali bazan. Altzatarrak ziren? Eben bizitza zian, herreran. Herreran bizitza. Beak berez ez zian altzatarrak. Baina, herreran bizitza zian. Izenak? Eugenio eta Miguel. Izena zuen bian aiak. Eugenio hori izan gaina, ayuntamentako enpiletua zan. Ayuntamentuan lan egitezun, ayuntamentuan zion, ordenantza bat, ayuntamentuan bertan bizi izan ordenantza, Gumersindo izena zuen arrek. Gumersindo, Bixente izautu zen dut. Eta miren. Oien aita ez zan. Oien anai ordeguen aita. Oien aita zan. Ayuntamentuko txiotan goien bizitze zan hori. Zui. Ordenantza zan nuen. Eta Eugenio, gio uste arren ondoren zala, uste Eugenio. Hor beti izan du ayuntamentuan, hemen ayuntamentuan nola zehon, ordenantza zehon. Eta hemen txuntxuna genuen, hau, izan, guain bezala barrio de San Sebastián. Bendorreztile jartzen dizkiguna zan, baina orduan zan, alza. Eta alzan etezian, herri bat egitetik duen festak eta gauza guztiak. Eta igandetako tazan, festa, hori jartzen ziguten, txuntxuna jartzen ziguten, plaza konstituzioan hori izatea, baina altzan bai, zete zan. Eta hortzen, gazte denak ebetzea, hasi jagina, gure izbazarren eta, orduan gaineak goiz erretetik gatu jari zate zan. Eta izbazarren nagoteako guk atzetik homirgen, jagolein nugo, orduan, bueno, pues, hola zan bizimoa, ez du bain, antzike, antzike, altza zanian hau. Eta urtiak alakundia, baina, eakutzigu munduak, eakutzigu nola bizti bilar da, eta ze gauza bilar dian, ze egiteko eta orduan beste zaba zan, formalidadea bat zan, eta beste edukazio bat, eta beste
errespetoa da hondientzako eta beste nahi gaztiak ez zuen egiten zehaik. Gaztiak nahi zuna. Baiztik errespetatu, dituzun hondiak esatezin joten zea, errespetatu behar zan. Eta guardia eta ere errespetatu behar zan. Nahiz ez gustatu zea, errespetatu behar zan. Bestela, ez zion, ezerziteik. Nola, hasiko zu zea bat, ez zian, por ejemplo, ez bezu errespetatzen zure gurasoak. Nola hasiko zu miak zuzen? Ez da posible? Horaxe zen, leheno. Leheno horaxe zen. Oain, egin da mundua, hankaz gora jarria. Nire denboretik anonia, hola kuxe buelta mandu. Eta zezan goizut, hain duzia. Eta hor festetan festak izatezien hemen. Eta festetan izatezan, dantza soka dantzan nahi zuen bezala. Hane, bertako mutilak atatzezien, eta denak dantzan, ite zuten ben aurreskugako, oen dantzazetik zuten zen, miskinita jarri, eta aurreskuz. Aurrezko egiten, ite zan, hoxen. Neskak atatzea jatuzean, eta gaztiak zeite ginen, gero ondoren zeite zan, dantzan segitu, eta festetan, eta goizo goizetikan, Zamartzilein lankin, 10 mesetare, zete zan 10 mesa, eta jote zan ayuntamentu dana, ben zeakin txistula jakantzituztela, eta ben zeakin da, nola salga jode dia, oain estia jote, donosti jene harrika antzitien bezala, pues hemen berdin gitezan, festetan. Eta goizeko 10 mekak, banda oso etortze zan hemen, pasaka jitea. Banda, hemen izatetzen dantza da nien, banda. Izatetzen festakola, musika zanien, la banda. Ez oain bezala txaranga eta holaz, la banda. Dena hola zan, orduan, ez du, oain, dena, ez da zezan guzut. Oain hola da bezala, pues, herri bat, ondo zeinen, ondo zeite zan. Bakarrik, dio, hau, altza, hemengo, zian, hemengo alkatik eta zian, roteta, eta roteta ez, alkatestak eta izan duzen, baina konseak aldaketa bai. Jo, somatenak, ostak zitzetan, zeire. Zoia eta, ayuntamentuko zemate zutena, basarritarrak zian. Bakarrikan alkatesan, miraien punta etorri zait eta astu zait, zeizen, hartazaz. Nik izan dututen alkati eta hartaza. Horzea beko zehazian, armaduriak daula zian horiek, zerien bizitza zian. Altzan, nola jeitxan antxoaino, bai, pues, altzan... Portualdean. Bukaera hortan, hor zian hartzak, hor bizizien. Eta horiek, zati zen hemen urdun alkati. Eta dantzazoka hola zanean, horien alabak eta atatzen duen lemeziko, eta geho gainontziko. Hola zan dena, hola zan, batza. Eta gure bizimo ere, gutxi gure bera, esan dizut, nola zan, nola bizitu gehen, eskoletan nola joan gehen, euskeraz nola egin duen denak itxien bestek izken duen itxiten, euskeraz, gerra etorri zan arte, dena hola zan. Gerra etorri zan nien, hasi zan, kanpoko eskendi hau, eta orduan, kanbiatu da, altzan. Eta bitarte hortan, ayuntamentu hone, zan andaluz bat, alkataziona. La nizion o la fusion, o como quieras decir, horrekin intzuten, donostiak. Orduan saldu zuten altza. Orduan.